Ekonomilari batzuek enpresa produkzio faktorea ez dela esan arren, guk hemen kokatu egingo dugu produkzio faktoreen koordinatzailea delako. Hasieran artizaua bera zen enpresa burua. Gero, familia batek betetzen zuen enpresa buruaren zeregina. Gaur egun, sozietate bat zuzentzen duen pertsona da enpresa burua. Sain Simongo kondeak esan zuen, enpresa burua behar beharrezkoa dela gizarteak bizia alizateko. Errege naiz gudariri gabe bizia alda, baina enpresa bururi gabe ez. Baina zein da enpresa buruen betekizuna? Enpresa buruak zer ondasun ekoiztu edo eskaini erabaki duenean, egingo duen lehen biziko gauza, ondasun horri merkatua bilatzea izango da. Enpresa buruak ezertan hasi aurretik pentsatu duen ondasunak merkatuan lekurik daukan ala ez eta jendearen gustukoa den ala ez jakin behar du. Ondoren, produkzio faktoreak nola erabili erabaki beharko du, ahalik eta irabazirik handiena ateratzeko. Enpresa buruak bere ekimena bideratzeko daukan bitartekoa prezioa edo salneurria da. Prezioak esango dio, zein diren bai eskariak nahi dituen ondasunak eskaintza urriari aurre egiteko, bai eskariak arbuiatzen dituen ondasunak, ez egokiak direlako edo merkatuan alako aski dagoelako. Ondasunaren prezioak produkzioaren oinarrizko hiru faktoren kostuak hartu behar ditu barnean. Aldi berean, prezioak enpresa buruak ordaina jasoa alizateko adina handi eta kontsumitzaile gehienek erosia alizateko adina txiki izan behar du. plangintzaren beharra hiru arrazoiren gatik aldarrikatu zen. Bi mundu gerrek sortu zituzten beharrak asetzeko, kapitalismo liberalak ekarri zuen gizarte kostu haundiei aurre egiteko, eta merkatua gidatzen zuten ari ikusi ezin haiekiko mesfidantzagatik. Plangintzaren aldekoen iritziz, merkatuaren mekanismoak itxuak dira, eta eskariaren eta eskaintzaren artean oreka ezartzeak kostu sozial handiak ekarri ohi ditu. Batik bat, zuzenketak plangintza gauzatu eta gero egina ahal direlako, ez lehenago. Plangintzarekin mekanismo ekonomikoak ordenatzen dira eta teorian bederen eraginkortasun handiagoa lortzen da. Dena dela, plangintza hori bi eratakoa izan daiteke. aginduzkoa denean, plangintza eratzen duen erakunde zentralaren aginduen arabera zehazten dira eskaria eta eskaintza. Proposamenezkoa denean, plangintzaren ardura daukaten erakundeek laguntzen eta proposamenen bidez ekoizleak eta kontsumitzaileak bideratzera mugatzen dute euren zereginak. ona hemen plangintza sistemari eginiko kritikarik handienak Plangintzaren alderdi administratzaia oso astuna, komplexua eta geldoa izaten da. Batzuetan ez du izaten beharrezko sentikortasuna, merkatuaren mekanismoetan eragiteko. Plangintzak gizartearen ongizatea norbanakoaren ongizatearen gainetik jartzen du eta jarrera hori baloreen ikuspuntutik eztabaidagarria izan daiteke. Plangintzak isunaren balioa gutxi esten du. Planifikazioan okerren bat gertatuko balitz, plangintza sarturatu denak isun administratiboa izango luke. Ekonomia librean berriz, enpresa buruak enpresa bera ere gal lezake. Plangintza eta oikeria batzuetan parez paredoaz. Enpresaren gaia berrezkuratuz, esan dezagun, produkzioa errendimendu txikigarrien legeak agintzen duela. Demagun lur sail bat daukagula. Lurra faktorea ez da beraz aldatuko. Beti lur sail bera izango dugu. Ongarri eta haziak alde batera utzita, as gaitezen lana faktoreko unitateak sartzen. Demagun lan unitate bakoitzaren kostua bi eurokoa dela. Lehenengoak ekai unitate bat ekoizten du. Ekaiaren prezioa euro batekoa bada, euro bat ekoizten du. Bigarrenak iru ekai unitate ekoizten ditu, iru euro beraz. Hirugarrenak lau ekai unitate, lau euro beraz. Lau garrenak, bost eka eunitate. Bost euro beraz. Bos garrenak, lau eka eunitate. Lau euro beraz. Zei bi euro. Zazpi garrenak, euro bat eta erdi. Irabaziek gora egiten dute seigarren lan unitatea bitartean. Seigarren lan unitateari enpresa buruak 2 euro eman behar dizkio eta berak 2 euro ematen dizkio enpresa buruari. Hortik aurrera, zazpigarren lan unitatetik aurrera alegia galerak datoz. Enpresa buruak 2 euro eman behar dizkio eta berak enpresa buruari euro bat eta erdi baino ez dizkio ematen. Ona zer dioen Paul Samuelsonek. Produkzioan ematen dugun urrats bakoitzak, kostu marginalak baino sarrera marginal handiagoa ematen digun bitartean, produkzioa handitzen jarrai dezakegu. Baina kostu marginalak sarrera marginala gainditu bezain laster, Produkzioa gutxitu egin behar da. Errendimenduen legearekin estuki lotuta dago produktibitatearen arazoa. Hau da, lan kantitatea eta ondasun kantitatearen arteko erlazioa. produktibitatea gehitzeak bizi maila hobetzea dakar. Produktibitatea gehitzeari esker produkzioa handitu zen eta produkzioa hunditzearen ondorioz mendebaldearen bizi mailak etengabe egin zuen gora. Zein izan dira mende honetako produktibitatearen garapenaren arrazoiak? Batetik makinariaren garapena. Horri esker, Ekaiak barra barra ekoiztu alizan ziren seriean. Bestetik, serien egiten ziren ekaimordua saltzeko salmenta sistema garatu zen. Horrela, merkatua edatu egin zen, bai geografiaren ikuspuntutik, bai gizartearen premien ikuspuntutik. Gaur daño, makineria asko garatu da. Hala ere, oraindik teknologiaren arloan berrikuntza ugari ikusiko ditugu baina bada Mendebaldeko lurraldeetan faktore negatibo bat alegia biztanle kopuruak ez du gora egiten <totipen> Kapitalismo liberala sortu zenetik, enpresak sekulako aldaketak izan ditu. Bai, osagaien aldetik, bai, egituraren aldetik. Liberalismoak leia askea goreipatzen du. Enpresen aldetik egiten den eskaintza eta kontsumitzaileen aldetik egiten den eskaria unitate ekonomiko txiki ugaritan banatzen dira. Horixe da konkurrentzia perfektua, leia librearen egoerarik onena. Hasiera batean, leiak prezioak merketu enpresa buruak ahalik eta kontsumitzaile gehien inguratzeko. Gainera, enpresen artean sailkapen zuzena gertatuko da. Bakarrik iraungo dute kontsumitzaileen eskakizunak asetzea eta aldi berean errentagarri izatea lortuko duten enpresek Baina dena ez da on ona konkurrentzia perfektuan. Batzuetan produkzio bitartekoen xautzea gertatzen da. Izan ere, hasten diren enpresek ez dute jakiten bideragarriak diren ala ez denbora bat igaro arte. Beste batzuetan, enpresa arteko lanbanaketaren printzipioa ez denez kontuan hartzen, enpresa askok ondasun ekonomiko berdina ekoizten du. Ondorioz, ekaiaren kostuak gora egiten du. Beste arlo batean, produkzioaren zikloaren luzatze etengabeak inbertsioak handitzea eskatzen du. Inbertsio horiei enpresa txiki eta ertainek ezin izaten diete aurre egin. Hori guztia dela eta, enpresen kontzentrazio fenomenoa gertatu da azken urteotan, eta kontzentrazio horrek abantaila bat baino gehiago ekarri diela frogatua izan da. Enpresak batzeak ekaiu gari ekoizteko, kostu prezioak murrizteko eta produkzioa erregulatzeko aukera ematen du. Gainera, gehienetan, kalitatea hobetu egiten da. Enpresen konzentrazioak ikerketa salmenta eta ordezkapen zerbitzuak eratzea albidetzen du. Izan ere, enpresa txikiek euren aldetik ezin izango lituzkete ordendu zerbitzu hauek. Kontzentrazioak kapital merkatuetara jotzeko behar den gutxieneko tamaina ematen die enpresei. Kontzentrazioari esker, enpresek behar dituzten lehen gai eta materialak batera erosten dituzte. Horrela, gaiaren prezioa merketu egin dezakete, eta ondorioz, ekaibukatuaren prezioa ere hobetu egingo da erosrelentzat. Konzentrazio prozesu horizontalaz gain, prozesu bertikalas ere hitz egin behar da. Prozesu bertikala enpresa hamak berarentzat diarduten beste enpresa txikiago batzuk absorbitu egiten dituenean gertatzen da Bauduek zera dio integrazioaren abantailarik handiena, salmenta gastuen berreskuratzea eta eskaria eta horniketa erregulatzea dira. Onura hauek garrantzi handikoak izan daitezke. Lan asko egiten den garaietan lehen gai falta izaten baita eta lan gutxi egiten den garaietan berriz merkatu falta. Beno, lagunak, hause izan da dena gaurkoz. Urrengo arte, aio. Aio.